Egunon guztioi, gaurkoan zatikien bidez oinarrizko problema bat ebazten ikasiko dugu. Horretarako problema hau prestatu dizuet. Honela dio, azken PlayStationa erosteko 250 euro gastatu ditut. Eta diru hori nire aurrezki guztien 5 da. Zenbat diru nuen PlayStationa erosi baino lehen? Zenbat diru geratuko zait PlayStationa erosi eta gero? Tira, problema hau irakurrita egingo dugun lehen gauza izango da datuak nabarmendu. Orduan nik horiz jarriko dut interesatzen zaiguna. Kasu honetan, 250 euro gastatu ditugula, eta justo diru hori, 250 euro horiek, nire aurrezki guztien 5 direla. Orduan, 250 euro horiek, nik dudan diru guztiaren zati bat bakarrik da. Era berean galdera ere nabarmenduta utziko dugu. Problema honek 2 galdera ditu eta. Lehenengoa da, zenbat diru nuen PlayStationa erosi baino lehen, osea, nire diru totala operazioa egin baino lehen, eta bigarren galdera, zenbat diru geratuko zait PlayStationa erosi eta gero. Zenbat diru izango dudan operazio hau egin eta gero. Orduan problema hauetan marrazkia egin beharra dago. Nik honako marrazki hau egin dizuet. Diru zorro bat egin dut, hau zuek ez duzue egin behar jakina, baina horren barruan idatzi dut nolakoa izango litzateken zatiki hau, 5 Kasu honetan, 8 karratutxo eta horitatik 5 beteta. Horiz margotu dudan hau izango litzateke nik PlayStationean gastatu dudan dirua. Beraz, horiz 250 euro. Hori da zuek ikusi beharreko lehen gauza. 250 euro hoiek direla 5 hau, goiko zatia, 8 esan nahi du zenbat karratutxo ditugun, eta 5 honek esan nahi du zein den beste zatia, kasu honetan horiz margotutakoa. Orduan, 5 gastatu dudanez, 250 euro horiek 5 hauek dira. Behin hori ikusita, hau grafikoki ebatzi dezakegu. Nola egiten dira problema hauek? Tira, problema honek 2 galdera ditu, baina ematen digutenez, diru hau dela gure diru guztiaren zati bat, eta esaten digutenez kalkulatzeko zenbat diru genukan lehen zenbat gero, problema hauetan normalean egiten dena da karratutxo bat kalkulatu. Nola? Tira, logikaren bitartez, begira. 5 karratutxo, 250 euro badira, zenbat izango da karratutxo bakarra? Tira, zatiketa normala da. 2 karratutxo 100 euro balira, bakoitza 50 euro izango lirateke. Kasu honetan, 5 karratutxo hause direnez, hau zati 5 eginez, lortzen dugu 80 euro balio duela karratutxo bakoitzak. Eta da, hori jakinda, beste galderei erraz erantzun diezaiekegu. Orduan, zenbat diru nuen PlayStationa erosi baino lehen? PlayStationa erosi baino lehen, nik karratutxo guztiak nituen, guztiak. Eta karo, nik jada dakidanez zenbat balio duen karratutxo batzek, jakiteko zenbat diru nuen lehen egin behar dut. Karratutxo baten balioa, bider 8. Karratutxo baten balioa, esan dugu, 80 eurokoa zela. Orduan, egin beharrekoa eragiketa hori da. 80 bider 8, berdin 720 euro. Erraz. Eta gero, beste galdera. Zenbat diru geratuko zait PlayStationa erosi eta gero? PlayStationa erosi eta gero zenbat diru dudan kalkulatzeko 2 operazio egin ditzakegu. Lehenengoa eta nire ustez errazena. Zenbat diru nuen lehen? 720 euro, hori zen nire diru guztia. Eta zenbat gastatu nuen? 250 euro. Orduan, nik nuen dirua minus gastatu duran dirua, berdin geratzen zaidan dirua, 260 euro. Baina badago beste era bat hau egiteko. Honako hau da. Berriro ere, era grafikoa. Behitu marrazkia, zati hau guztia gastatu dut PlayStationean. Orduan, ze geratzen zait? Beste 3 karratutxo hauek. Eta jada dakigunez, karratutxo batek balio duela 80 euro, logikaren bitartez esan dezakegu. Tira, 3 karratutxo izango dira 80 euro horiek, bider 3. Berdin, 260 euro. Eta hala, ebazten da problema hau. Animo!